dozuen debai baixa, eta ze atora dozuen aurten? Gaur 22an bezala, urtero itxan bezala, Kartasanoan urte hurrena da, eta erreka garbiketa eguna izaten da, eta etorri gara erreka garbitzera, eta urtero bezala, kristo bat inda zauan, beti bezala sombrilla, sillak, jaso ditugu, eta gero urteroko gauza, ez duguna pentsatzen, kotxe baten aurreko partia, sombrillan puntak, beste gauza batu burnixiak eta hori ere urtero agertzen da, eta sinistu ezindako gauza. Baina, bueno, danon elkarlanakin lortu garbitzia, eskertzekoa da etorri geranak laguntzia, itxia txornak montatzera eta etorri danak ere eskertzekoa da, así que hola jarraitzu bia dugu, elkarlanian gauzak aurrera ateratzen. Horrek urtez urte pizkate hobeto aurkitzen dozu, ero bizitzarik ere topo etxezu bizitzakin, ezta? Gaur ere topa bitxue, amua arrainak, angilak, topa bitxue gaur ere bai, bateu bizitza dagoela errekan ondikan, urtero eta urtero gauza animali gehiago agertzen dira, ikusten dira, así que ematen du zeo zer mejoran dixela, baina zikinkerixak eta ondik agertzen dira, así que garraitzu bihortan lanian, así que mesedez lagundu erreka garbi mantentzen. Aurreko urtietako konparazioan zenbat atera dozu aurten, zenbat material, ero kantidadia? Aurten olako karrua karrua bete dugu, lau aldiz bete dugu, beste urtetan bezela edo hortxe, así que zikina hondik agertzen da.